Gaur makina eta inguruko herri txikietako irakasle eta hezitzaile talde bat batu gara, herri mugimenduko kide eta herritarrekin batera. Guztiok aritzen gara lanean, herri euskaldun, parekide, solidario eta justuago baten alde. Guraso elkartetan, euskalgintzan, gazta asanbladetan, mugimendu feministan, langile mugimenduan eta nola ez eskolan. Izan ere, guk amesten dugun gizartea lortzeko, eremu garrantzitsua da belaunaldi berrien heziketa eta eskolaren eremua. Gizarte euskaldun eta justago baten aldeko borroka, eskolak bakarrik bere gain hartu ezin badu ere, garrantzi handia dauka eskolak. Horregatik, herria eta eskolaren arteko zubiak eraikitzeko ekarpena egin nahi dugu. Urreko martitzenean, martxoaren 26an, eremu publikoan burutuko diren hauteskunde sindikaletan jarri nahi dugu begirada. Egun honetan, Euskal Herriko bakarrik hiru herrialdetan diharduten administrazioko irakasle, heziketa bereziko langile, sukaldari eta garbitzaileek lau urterako ordezkaritza sindikala hautatzeko eskubidea izango dute. Honen aurrean, zer adierazi nahi dugu. Eskaintza ezberdinen artean, lab sindikatua da Euskal Herrirako hezkuntza sistema propioa ipar gisa harturik gaurko menpekotasunak agerian usteko tresnarik eraginkorrena. Lab izan da, Euskal Herrian, etorkizunean, eskola publikoa herri honen ardatza izan dadin, estrategia bat mai gainean jarri duen sindikatu bakarra. Euskal Herritarren interesak lehen lerroan jarriz. Euskal Eskola Publiko Komunitarioak egitasmo berriak horretarako aukera ematen du. Eta gaurko errealitatetik, hezkuntza sistema propiora urratzak emateko proposamen interesgarria egiten du. Labek, administrazioaren aurrean izaera borrokalari eta tinkoa erakutsi du enplegu duinaren defentsan eta hezkuntza proiektuak egonkortzeko orduan. 2017ko borroka eta greba dinamikan jarrera aktiboa, jarrera eraikitzaile eta arduratsuarekin ezkontzen jakin du. 2018ko maiatzean, beste sindikatu batzuekin batera, EAEko hezkuntza sailarekin lorturiko akordioa horren erakusgarri. Akordio honek hobekuntza batzuk ekarri zituen ikastetxe publikoen egunerokoa kudeatzeko. Akordio hau urrats bat izan zen lan baldintzak hobetzeko eta aurrerantzean oso erreferentzia baliagarria izango da administrazioari adostutakoa betearazteko eta konpondu gabe geratu ziren aldarrikapenak urrats berrien bidez lortzeko. Horregatik, guk ozen dei egin nahi dugu, hezkuntza sistema propioaren bidean, martxoaren 26an, bozkatu lab.